jauna, zuri beti barkatzea eta errokitzea dagokizu. Mundu honetatik zugana ditugu, milek zure zerbitzariarentzat otoitzen ditugu. Zugan itxaron eta sinistu duen ezkero, emeramazu zure etxera eta emaiozu betiko zuriona. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizikaita, gizaldi eta gizaldiotan. Amen. Apocalipsis. Igual Cristo va a tener sentido. Eta horrela esan idatzi ezazu. Zorionekoa jaunaren jarritzen diren bila, bai, alardio espiritual. Az ezatzera atzeten, bere legee jarri, lagun bai dituzte bere egiten honak jaunak osana. Gauza bera gertatzen zen, bizia. Beste bizian oaz.
baina ez gara desagertzen, ez gara suntsitzen, heriotzak ez du azken egoitza. Gure bizia ere ez delako kasualitate euskal, zentzurik ez duena. Baizik eta Jaungoiko on baten ekintzak eralako. Maite dituen eta errotusua den eta ezagutzen dituen jaiko batek egin gaitu. Horregatik, heriotzak ondoren ere bere gaitu. Ez bai gara, bakar-bakarra, atendio eutxan, baizik eta baita ere guk denok badegu parte espiritua hori Jaungoikoaren presentzia da gaurkoan, txurda, hien esperitzen ari gara, hementxe utzi. Eskatuz Jaungoikoari bere alde, eskatuz goiko zaruatan artezan, bertan atseden osoa izan dezala. Bertatik gure alde egin dezala, jakinik gure identitiko harremana ez dela erabat eriotzean bukatzen. Eta eskatzen dugu bereziki Jainko onari han egin dezala gure sendea. Nik beti berarekin bidean dugu egiten duelarik, urte luzeagoetan askotan pasan ez nik utzitik, eta beti berekin gizon ikargaren aksegin, duen pertsonan aksegin. Ezketarako gogoarekin, gure herrietan, esan duke hori dela, daukagun altxor handi bat. Elkarrezatzea denok eta bidean elkartutak kontu batzuk esatean, hitz batzuk esatean oso gauza erabada. Tokatzen zaitu eta zugarrezko urtetan egotean inor ez du inorrezatzen, mila pertsona elkartutatzen daino inor agurtu gabe, inor ezaletu gabe izugarrezko anonimatuan. Guk herriaretan txorrotik dugu, elkarrezatzen dugulako, eta bidean elkarrezatzen esan, eta horrek izugarri dugu. Pentsatu dezakegu Jesusek erakutsi digun doktrinan ezin estekoa dugula hori elkarretzea, elkarrekin gotea, oso gauza aliosua dugu. Gaurkoan eskatzen dugu bada gure jaunari, gure jendearen bade, goiko zeru batzan artezala. Anuki bezala, esadetan bezala, atxedena eta zoriontasuna. Eta handi ere gure egin bezala. Eska dezagun itiaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure ozoitzak asko dezake, harenarekin elkartuz.
hau. Eta ustez eskatzen zure semea salbatzaile aitortu duenak, epaile errukitzu arki bezala, Jesu Kristo gure jaunak bitartez. Amen. Jauna zuekin. Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako hil ez gaitezen. Gehiago oraindik bere bizi eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Kanta Santu egizkizu bada, ogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zegoela, ogi hartu eta eskarrak emanen zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ondatik, hau nire gorputza data zuentzat eman dutena. Afalondoa berdin kalizaturik, berriz eskerrak eman naiz, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ondatik, hau nire odolaren kalizatata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu behar nire horretari. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta piztu zerrara jauna, zure bezetorri arte, berrio. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren karizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, handanean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apagin eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jaunaldu duzia zabaldu dira zure eliza, eramazun baitasun osora, Francisco Greta Santuarekin, Florentzio gure hartzailekin eta egitizun duziekin batean. Gogoan izan jauna, iziko txaropenean, joan diren gure eskundiak, Miguel, Josepa eta Gildar guztiak, abetzatu zeure horpegiaren argitan. Errotizak izkirlaren, guruzio betiko bizitza eritxe dezagun, Angoikoaren Ana Maria Doazkoarekin garezena, Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, San Miguelekin, eta gizarte guztietan zure bizitza izan diren Santuekin.
Egin baten gore zaitzagu, Jesucristo, zure semearen eta honen bitartez, honekin eta honetan, zuria eta jamoikoa guztien horri, Espiritu Santuarekin batean, osteta aintza guztia, gizati eta gizati guztietan. Batzaileak agindu eta erakutsiari jarraitu, bildur gabe esan dezagun. Atera gehitzazu jauna gaitz guztietatik nahi duzu bakea gure egunetan. Zure errukiari esker, katetik garbi bizi daitezen eta estuari eta edo betiko zorionari txagopenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain daudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan ala apostoluei bakea guztien dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa bezala emaiozu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizio izera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozu bakea. Bake. Hangoikoaren bilotxa, zuk etzen dezu munduko pekatua.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honean etorri guztioi. Familiari, gure familiaretan laguntzera, gure senideari azken agun baitera eta jangoituari ere harimaren alde erregutzera. Oitura dugu bezala, datorren alde bihar 8 ezagutan hemen 12 eta bere alde eskeniko behar. Eta orain bukatu dutik azken erresponsoa egin dezagun. Ireki ezaiozu jauna, gure senideari, argi eta paketen zure etxea. Beron alde oskatu bai dugu Pasko sakramentua, Jesus Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Hau, zuekin. Eta zure espirituarekin. Berita zaitzatela jaiko guztiradunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Azten jaunaren batean. Eskerrak jauneko